Hau da, gogoeta kolektibo bat. Baserri ginen, geroain, emanen, eta gio, bioztite, plaza, elxatuko, gugu, ekoetxea joateko, eta han, talde, lana, izanen dugu. Eta gio, bostetan, edo atxaleko bostetan, maitzen matea, izanen dugu. Beraz, komunki, zarekolitu batzak. Egunon, Jaun Andreok, Imanol Esnaola naiz, gaindegiako koordinatzailea eta gogotik sentitzen badut ere gaur ezin izango naiz zuekin Barkosen izan, famili arazo larri bat medio. Edonola ere, herri txikien geroaz galdegen zaigu eta gaindegiatik behintzat zer ikusten dugun azaldu nahiko nizueke aliketa arinen. Euskal Herriko udalerri txikien etorkizunaz gogoeta egiterakoan,
lehen gauza bat kontuan hartu behar dugu. Bigarren mundu gerra amaitzen denetik, aldi ekonomiko garrantzitsu bat hasi zen, non batetik industriaren pisua nabarmen hasi zitzaigun, eta beste alde batetik industria hori hiriburuen inguruan metatzen hasi zen. Hartara, eraginkortasun ekonomikoa, eta beste alde batetik, urbanizazioa elkar elikatzen zuten bi fenomeno izan ziren, alde gainera migrazioan aldi indartsu bat eraginez landagunetatik hiriguneetara. Horrek eraberean ere udalerri txikien ahultzea ekarri zuen, bai jarduera ekonomikoari dagokionez, bai eta bere egitura demografikoari dagokionez ere. Eta bistan denez, zahartzea. Europako Batasunaren sorrerak eta Europako zera nekazal politika bateratua edo PAC deitzen den hori ezarri zenean, bazuen landaguneetan aktibitate ekonomikoa sustatuz berritze demografiko ekonomiko bat sustatzeko xedea. Bistan denez, Euskal Herrian landagunen eremu zabal bat mendi nekazaritzakoa izanik ez zuen nolabait ere ekonomia horrentzat, landa nekazaritza mota horrentzat behartzen eraginkortasunik, beraz kaltetua izan zen, politika publikoek ez baitzuten aintzat hartzen gure mendietako nekazaritza, eta beste alde batetik, gogoan izan behar dugu gaur-gaurkoz Europan landagunen garapena aztertu duten adituek eta Europako Batasuneko hainbat organok bere onartu duela, besteak beste, politika horrek ez duela balio izan, nekazaritza edo laborantza modu industrial eta modu zera bakar batean lantzeko. Eta horrek beraz, berarekin ekarri duela, pobretze ekonomiko eta pobretze sozial bat. Jarduera ekonomikoak galdu eta aniztasun sozial profesionala galdu. Beraz, udalerri txikien gaur egungo egoera, 20. mendearen bigarren erditik aurrera eraikitako egoera bati baten erantzuna edo ondorioa da. Azken hamarkada hauek edonola ere bi prozesutan bizi izan ditugu. Hego Euskal Herrian autonomia ezarri zenetik aldi ekonomiko gogor bat bizi izan genuen petrolioaren krisiarekin, eta geroztik industria goitik bera berritu zen. Industria berritze horrek, industrian eraginkortasun ekonomikoa handitzeak, ekarri zuen berarekin, ba, besteak beste industria hori lehen ez bezala hiriburuen inguruan edo gune zehatzetan kontzentratzea. Gipuzkoan eman dezagun, ba, Baiaratan, ibaien inguruan ezarritako papergintza eta metalgintza ura itxi, edo bere garai txarre eskasenean sartu, eta beste alde batetik, ba, hiriburuen inguruan teknologia eta eraginkortasun ekonomiko handiko jarduera ekonomikoak metatu ziren. Eta horrela, berriro ere, aldi berean, gazteen migrazioa eragin zuen, eta udalerri txikienen eta urrunen zeudenen pobretzea hainbat mailatan. Besteak beste, gazteen galera eraginez, emakumeen galera eraginez, zahartze demografiko handia eraginez, baina baita zerbitzuak urrunduz ere. Zerbitzuak urrunduz udalerri hauetatik, eta beraz gerota gaitzago eginez eguneroko bizimodua udalerri hauetan. Ipar Euskal Herrian ideologia bera ezarri zen, honetan ordea industriaren kaltetan, bazegoen industria baten kaltetan, kostaldeko urbanizazio haundia ezarri zen. Urbanizazioa, hain zuzen ere, jarduera inmobiliario de higie zinen salerosketari, lurraren salerosketari oso lotua, eta beraz, nolabait ere, honek erakartzen zuen jende motaren baitan jarriaz lurraldearen garapena. Honela, kostalde gotortu indartsu bat ezagutu dugu, eta beste alde batetik barne alde bat bere egunerokoari eutsi nahian ibili zena, eta gainera autonomia politikorik gabe lurraldea kudeatu ahal izateko. Beraz, honek egoera jakin batera ekarri gaitu gaur egungo Euskal Herrian.
udalerri txikiak gazteak galtzen ari dira. Oroar, zenbat eta ikasketa maila jasoagoa izan, aukera ekonomiko, laboral, eskasagoak dituzten aldetik udalerri txikiak galtzen ari dira. Berdin, antzera gertatzen da emakumeekin, antzera gertatzen ari zaigu jarduera ekonomiko berrienekin, eta bereziki ba, garapen teknologikoa edo eraginkortasun ekonomiko egoki bat, eta beraz, enplegu egokia sortzen duten jarduerekin, eta zer esanik ez zerbitzuen urruntze batekin. 2008az geroztik sortzen den krisi finantzieroaren erdian, administrazioak zerbitzu horiek murrizte aldera jo dute, noiz eta gerota populazio zahartuago bat dagoenean landaguneetan, udalerri txikietan. Eta horrela esan da, desoreka oso nabarmena da. Gaur-gaurkoz, Nafarroa garaian esate baterako, Iruñerrian metatu da, Nafarroa garaiko metatu dira, jarduera ekonomikoak, zerbitzuak, belaunaldi gazteak. Eta honela, esan dezakegu, ba, Nafarroa garaiko inguru osoan, ezaugarri kritikoak nabarmenak direla eta bertan daudela gainera desagertzeko arriskua handiena duten udalerriak desagertzekoa hain zuzen ere zahartzearen eraginez. Ipar Euskal Herrian antzeko zerbait esan dezakegu. Ipar Euskal Herrian merkataritza ganbara berak hiru zonalde bereizten zituen. Kostaldekoa, bitarteko zonaldea eta barnealdea. Kostaldea hain zuzen ere kostaren parean doazen udalerrien multzo horrek osatzen du. Ipar Euskal Herriko lurralde azaleraren 106%. Eta bertan metatzen da biztanleren 65-66% inguru. Aurre ikusita dago gainera, urrengo hamarkadan Ipar Euskal Herria 40.000 biztanle gehiago hartzea, eta nolabait ere, biztanleria hori bereziki kostaldean edo bitarteko zonalde horretan bizitzen jartzea. Honela, desoreka hauek oraindik ere handitzen jarraituko dutela dirudi Ipar Euskal Herrian. Eta horren ondorioak nabarmenak dira. 2006-2015 aldian, Ego Euskal Herrian etxeak eraikitzeari utzi zaion garaian, Ipar Euskal Herrian 36.000 etxe bizitza eraiki dira, horietetik 22.000 kostaldean, eta Aitorri Errobi eremuan esate baterako bere lurra azalera osoaren bat kakots bost artifizialdu da 10 urteko tarte batean. Eta horrela, beste alde, ikusten ari gara, Frantziako administrazioaren zera murrizketen eraginez ere, hainbat zerbitzu publiko barnealdetik urrundu egin zaizkigula. Edonola ere, badugu lan interesgarri bat, Euskal Pirineoaren hegoaldea eta iparraldea alderatzen dituena. Katalin Sanmerik gaindegiako lankideekin batera egindako lana da, eta bertan aztertzen da nola Ipar Euskal Herriko mendialdea funtzionalki zerbitzuen eskuragarritasunari dagokionez eta beraz bizitza kalitate egoki bati dagokionez, 7 gune indartsutan antolatuta dagoen. Hegoaldean, Nafarroako Pirineoaren eremuan, ez dago halakorik. Alta, izan dezakegu, gaur-gaurkoz, Ipar Euskal Herriko eragile ekonomiko eta sozialek lortu dutela barnealdeari oreka ematen dion lurralde antolamendu txukun bat zaintzea, eraikitzea, eta Nafarroa garaian aldiz autonomia handiagoekin bada ere ez dutela halakorik lortu. Eta honela, Pirineoaren hegoaldea ustutzen ari da, zahartzen, eta jarduerak, bestea beste laborantzari lotutako jarduerak, nabarmen urritzen ari zaizkiola. Hori esan da, beraz, ondorio zenbait aipatu nahiko nuke amaitzeko. Alde batetik, behar da, herri txikientzat eredu ekonomiko sozial bat, euskal eredu ekonomiko sozial baten inguruko diseinu definizio bat egitea. 21. mendean, nolabait ere, behar duen metabolismo demografikoa, behar duen aktibitate ekonomikoa, enplegua eta mugikortasuna, ba, eskubideak bermatzeko eta bizimodu eroso baterako nahikoa izango dena. Behar da, beste alde batetik, babes soziopolitikoa. Udalerri txikiei aitortu egin behar zaie, 21. mende honetan, iraunkortasunari dagokionez, landalurraren zaintzari dagokionez, elikagaiak sortzeari dagokionez, eta kalitate honeko bizimoduari dagokionez, duten eginkizuna. Eta zera aitortza politiko horrek baliabideak eskatzen ditu horren pare. Bai eskolak ezartzeko orduan, bai
etxe bizitzak edo bizilekuak ezartzeko orduan, eta azken batean udalerri hauek izan dezaten, ba, persona orok behar duen hori eskura. Eta azkenik, behar dira, alde horretatik, inbertsioak, inbertsio zehatzak, bide horretan. Eta gizarte honek bere egin behar du, herri txikien geroarekin engaiatzea. Hori izan da, ez nuke aipatu gabe utzi nahi, azken puntu batean, 2000 garren urtetik honako bilakaera honetan, herri txikietan, alaber, eraiki diren etxeak edo joan diren personen lekua, euskaraz mintzatzen ez diren hainbat lagunek hartu dutela. Ongi etorriak dira. Baina udalerri txikiak ahulegiak dira, harrera, hizkuntza eta kulturari dagokion harrera hori behar bezala egiteko. Baliabide, gabeziak bizi dituzte, eta beraz, 21. mendeetan, ekonomia eta demografiari bezala kulturari behatu behar zaion aldetik, beharrezkoa da, euskara nagusi izango den inguru hoietan arreta berezia jartzea etortzen zaizkigun auzotar berriei. Hau esan da, eskerrik asko zuen arretagatik, berriro diot gogoti sentitzen dut gaur zuen artean egon ezina, eta ea aurrengo batean elkarren artean eztabaidatu eta ideia berriak garatzeko aukera dugun. Eskerrik asko. Galdegin nahi izan zata, aipatzea, iregitzea egungo guretatia, zer izoreko pizun erretzik entzat, erretzik ez dut, ez nahiz erantzun ekinan etorria, zer eta beste ez duke badio, aldat konkluzioak egiten handiko, gazteko, baina, ala ere puntu batzu, nire ustez, diken puntu batzu aipatzen ditu, eta beste batzu zanetan airea ditziko diskusioaren gaire izan da di. Orduan, jada, egungo gaiak, egungo galderak, bi gauza lotzen ditu. Eta nahi du, hor, badera, kezka bat, edo galdera bat, etorkizuna eta erritxikia. Hori, bituru berean ezazia bi gauza horiek, galdera moduan, Baina, nobeitena nahi du, ez dela evidentea, herri txikien etorkizuna, edo etorkizun horrek suposatzen duela baldintza batzuk besteak izatea. Eta egitea, entzun dugu, nahi, justo lehenago, zerain izan delarik, zerain du egun handietan ere, baina, ateratzen den gauzka da, biztan dena, herri txikien kezka, erritikien dutia, azotan erritikia entzutean pentsatzen da atzo dozik gauta usten ari diren gumeak, zonaldeak, edo zarrapitua direnak, edo zarrapitzen ari direnak, edo atraktibitate guti dutenak, eta pixka bat horik dira, lehenik edo diren ideiak eta bizkitartean, hori behar da, behar da zuzen du. Ez da, osoki realitatea uste duguna, gara, hori ere importanta da. Askotan, zidesten dugu uste duguna, ez bada realitatea ikasar hori zuzendu behar bada behar da zuzendu, baina ala ere zati batean fenomenak hor dira, biztaren evoluzioa adinak, badira gauza, zenbakiak zenbaki dira, eta beraz, berde ikusi ere nola itzutzen handen, hori da gure gaia. Eta zera ingo adierazpenean, prozeski, azpimarratua izan dena da, behar dela, erritikek badutela etorkizuna, badutela gaitasuna, behar dutela antolatu, behar dutela mugitu, behar dutela iniziatibak hartu, beraz, errealitatearen begira da ez bali mada beti optimista ere, geroari begira, voluntarista agertu da. Zera ingo dobutan ingo du. Eta egu, biskabat, horren segidan gira, eta duan
nola etorkizuna, erritxiken etorkizun hori, nola posibe ditake berriz eskutan hartzea, berriz horren konfola hartzea. Erreitera aldugu, etorkizuna ez da etorriko dena, etorkizuna da eginen duguna, erantziko duguna. Eta beraz, nola posibe da hori eskutan hartzea. Hori giru kundutan, beska bat, gertzabatzu, ez da nire ditut, ez da hierarkikoa, ez da importantiaena, bigarrena, eta mutilik importantzia duela, baina hiru main, hiru kondizione, hiru baldintza, mota bat dira nire ustez epitikietan berriz esperantza ez diteko. Lehenik aipatuko dut behar bada gogoa eta eta baloreak nahi baita, pixka bat, gurean bada burua gertatzen den. Eta burua da, pixka bat gure moko bat. Gero, besteak segitzen du, edo ez du segitzen, baina ere ustez hortarik hasten da. Eta gero, etortzen dira dinamika ekonomikoak, eta eraikuntzak, eta alternatibak, eta guztiak. Baina ez bada sinesten, ez da egiten. Beraz, lehen puntua nik hori esanezake, eta egitxikien etorkizuna lehen baldintzetan bat, eta jada egitxikietan bizi garenok ondo senditzea gure burua egitxikian. Ez bagira ondo senditzen eta beti pentsatzen bat dugu, beste nobet banintz eta banintzian edo banintz ezakit nun, nahizena ez banintz eta nahizenekoan ez banintz, ordo dena posite biteke, gore batan nahizena nahiz eta nahizeneko nahiz, eta ordo hori ez da dekretoa, ez da erabakitzen, baina baldintza bat da, nire ustez, onto senditzea, egitipi batean. Eta hori ez da lokalismo problema bat, nire erritxikian, arrezitzen duaturik eta hor izla bat kabezala. Ez, baina hori importanta da. Bigarren gauza hori lotua da, baldintza bezala, ez da automatiko, arrezitzen ez dira automatiko, baina da implikatzea. Eta ez da bakarrik grandeku bat edo ez da bakarrik espazio bat. Egi txikiak aniztasuna, anistasunaz osatuak dira. Eta beraz, anistasuna gara nahi dut ofizioaldetik, behar da lehenago denak nekazariak ziren, denak bertakok ziren, denak ortoa ziren, denak autoktonoak ziren. Horai, kanpotik etorzen direnak, erdian bizit direnak, bakarrik lor batzutan edo berren gara ere. Eta beraz, gantuko eta dugu, zoba da gantela bat, nola inekatzen dira, nola inekatzen dugu. Eta hori problema bat da erritxikitan, zeiten alda dikusten dugu eria, adibidez, gure eria gamarte, bada erri porko erritaren arteko kohesio bat eta harremanak bat dira, eta etortzen diren biztale berriak, familia berriak, ez dira, batzutan ba, eta batzu ba, baina ez dira, nahazte bezala eta beraz, bat dira, herriak du biztale kategoriak, ordoak zirenak eta gero duk ez dira. Ez da, ez gira erriaken, ez gira erriaken asare, beraz, kontaketak batzutan falta dira eta beraz, hor, galdera da, ere, kanboko hori buruz nola sartzen dira, herrian antolatzen diren aktibitateetan, eta duk ere nola egitzen dira, eta hori geroa gehiago izango da. Gauzat bera, belan aldien arteko anistasun hori. Lehenako, ez dakit noiz arte, bera naturalak zen, gazteak, laupak, gazteak, elduak eta zaharkan, denak gonputz bat zen. Eta denako hau pasatzen zen, horrei anitzaldiz, gazteak ez duzen ditzen, baita ez bada, sokutiaren kide tasun hori. Ez behin ez bada ez beti, eta beraz horretel behar da anistasun hori behar dugu lortu, espediarizkarazi, partekarazi, eta hemen egi erriko.
polizia noktatze txertatu. Gero, bigarren puntua, da, izan dena, ez garela, baloreak ezagogu egiten da, baina ez gira bakarri zortaz bizi. Hori ez bada besteak berra ez gira posible, baina bada bizi ekonomikoa, bizi materiala, hala, behar da bizitzeko. Zeitena, beti eten da, eskatzen handira denak, baina behar da ikusik, gauzak nola antolatzen diren, egin zonan delatean, egin zonan delatean, egin txiki guziek eta biztade guziek, behar dutete zerbitzua, kurkan ezakinik, hori minutetan zerbitzu guziak, behar duzketen gara dibidez bakarzen. Da, egin txikien guziak, dutua dela, lehen sektorea izan. Lehen sektorea, ez bakarrik. Eta lehen sektorea dela guk daukaguna, guk daukagu espazioa, daukagu nekazaritza, daukagu berantea, daukagu mendia, daukagu dioan iztasuna, hori ondare bat da, absolutua, bedan da, ere lantresna bat. Eta lantresna bezala erabiltzen bada, egiten du bizibidea, egiten du balore gehiagia, emaiten ditu perspektibak. Bakarrik ondare bezala kontsideratzen bat dut bada, erriko bizian entzat, ez da, hain eta emankoa, Beraz hor da, haipatzen delarik lehen txekorean ikasaritza dut ari gabe. Eta dutua da behar behar da, segidan dutua da, ikasaritza ereduan ikuri ere haipatu da. Zerain da, ikasaritza ereduan. Zer eredu, burenek. Nola, zer dutu da? Eta biliko dugun, edo nahi dugun, eta eginen dugun ikasaritza, egiten dugun ikasaritza, eta ditugun baile bideekin. Gure ikasaritzak bertu lotu, ditugun baina egitea. Espazioa, berlakiak, mentiak. Gure aberastasuna da, duguna. Eta ez du baina horik ez bat dugu edabiltzen. Eko ditu behar ditugun kilo guziak, kilo esne, kilo aragi, kilo zereal edo barazki. Kilo bakentzian behar du izan ez bakarrik askoria, ez bakarrik osasuna, bainan ere maizaia, bainan ere ingurumena, bainan ere enplegua. Denetarik behar du izan kilo bakentzian. Eta hori guzien, hori guzien dako loturarekin egin abeita. Eta hola egin, hola ekoiztua diren kilo horiek, eta horren atzea diren enplegoak ez dira deslokalizatzen da. Eta gero izan dena, izia da, enbatu dugu zerbitzuak, enbatu dugu ekonomia, enbatu dena energi portanta da, ekonomia ez da berri gili ingurutako atzera, eta zuburan. Iru garen kondua, Ipatu nahi dukedan, da, pixka bat, koago politikoa. Ipatu dira, diskriminazio positiboaren garen daia edo, hori ipatu da. Eto dira maio irena, ez da asko lan du, usik behar da lan, berezikoan nautzea edo, diskriminazio positiboa. Ipatu da, subsidiaritatea, nik egitu kontezake ere mutualizazioa. Eta portatzen dituzu, pertsona batzu, eta egiek portatzen dute gero portatzikaritza. Zuzenean portatzeko, horrek ere erdituzien gaila handitzen du, eta hori egiten dut gero. Denak, zaku berean txartzen bari bakira, edo bagi dute, erdituziek galduko dute, beren duten posia galduko dute, eta higi handiek higi txiko dute, Eta hor izan da, jokamolde espezio korporatista bat eta lokalista bat. Eskora, eta mezu eskorarek da. Ez dugu behar, galduko gira, irentxiko gintuzte, eta behar dugu gure burua zein du, eta gure artean egon, aparte, erritikera ikarrekin, gure burua defendiatzeko osoari buruz. Eta beste ikuspegi bat, eta erritxikarik etorik dena ere, eta erritxiko hartu duena, eta ez, duk erritxikek behar dugu gure burua zein du. Gure etorkizuna nahi dugu gure etorkizuna eskutan hartu, nahi dugu bizi, baina ez gira biziko beste nauka, eta ez gira biziko idearen nauka. Eta behar dugu apustu bat egin, Eta lehenako erten duena, behar dugu erakutsi eta konbentzitu gure realitatea eta gure problema denen horretu.